Arratsaldeko 6:22 gaur emango zaio hasiera Lauterdiko B serieko txapelketari. Batetik gaur hasiko da Alergiako Elorri pilotalekuan eta azaroaren 8an amaituko da Tolosako Beotibarren. Eta beti egin ohi dugun moduan analisiarekin eta pronostikoekin sartu aurretik aurkez dezagun pilotari bakoitza. Lehenengoa Joseba Aldabe, buruz buru aurten maila bikaina eman du, distantzia laburretan eta pilotari ona da, erreflexu ona dituena, airez ere, naiz eta atzelaria izaki teknikoki eta ezten behar bada egokiena baliabideak ditu, eta Lauterdirako pilotari egokia izan daiteke, ikusiko du ze maila ematen duen. Xavier Rekalde, debuta egingo du. Rekaldek benetan pilotari ikusi dudanagatik behintzat esplosiboa da, asko jokatzen du, ezkerra da, baina eskuinarekin sakatzen du, horrek ere zerbait esaten du, ezta, bi eskuak ongi maneiatzen dituen pilotaria, handia, garaia, ze maila ematen duen txapelketa honetan. Ekain Lizeaga badakigu, astigartarrak sekulako baliabideak erakutsi zituen buruz buru jokatzeko, aireko jokoa badu, botez ere, baina ikusiko du distantzia laburretan, aurrean eta aurreko joko horretan zer moduz moldatzen den. Ander Murua, joan den txapelketan final erdietan sartu zen, naiz eta Agirreren lesio baten ondorioz sartu, baina orokorrean txapelketan maila ona eta duina eman zuela esango nuke, eta gainera lehengo urtetik ona hobekuntza nabarmena egin du Ander Muruak, eta esango nuke txapelketa honetarako hautagai nagusietako bat izan behar dela, ezta. Odei Esposito momentuz gehien profesionaletan Lauterdian jokatu du. Bi final erditan aritu da, astigartarra, eta orain kontratua amaitzen ari zaion honetan, beti ere presio gehixeagorekin, eta azpitikan kolpe oso bizia duen pilotaria da, ikusiko duea teknikoki zer moduz moldatzen den, defentsa ezinbestekoa izango du, eta burua askotan mentaleki utsegin izan du Lauterdian zenbait une erabakigarritan, Eugurenen aurkako final erdi hori, datorkit gogora berri zen jokatu zutena, orduko hartan erabat mentalkia mildu egin zen, eta ondorio Eigurenek alde hori jan egin zion, aurten maila polita emateko gai den. Unai Amiano, momentuz binaka jokatu ditu partida guztiak, orain Lauterdian, zer moduz moldatzen den irundarra, ezker bikaina duen pilotaria, airearekin mine egin dezakena batez ere Lauterdiko distantzia motz horretan, eta ezkerrak beti Lauterdian mine egiten du, beraz oso kontutan hartzeko pilotaria izango da. Ruben Salaberri ez da Lauterdirako pilotaria, nik uste Aimar Morgaetxebarriaren orde sartu da, Aimar bera ere ez nuke esango denik, baina Unai Alberdik ere min hartu du, eta hor zenbait arazo izan dituzte enpresek, eta ondorio Salaberri sartu dute, nola modatzen den. Josu Eskiroz, joan den urtean oso maila ona eman zuen, azkenean hanka biziak dituen pilotaria da, kantxan ongi biltzen dena, eta horre Lauterdian asko balio du, horrez gain sakez ere azpitikan sakatzeko gaitasuna duela erakutsi du, nola modatzen den Eskiroz. Asier Agirre, hainbatetan finalean eta txapeldun izandakoa ere, maila honetan, lehen mailan ere jokatua, veteranoa, defensa harrigarria duena, ikusiko du, urtengo txapelketak zer moduz harrapatzen duen, joan den urtean finalera sailkatu gaitzen, final erdietara sailkatu gaitzen, baina lesio baten ondorioz ezin izan zuen jokatu. Iker Salaberria bera ere, pilotari bizkorra, orain berreskuratu berri, ikusiko dugu zer moduz hartzen duen erritmoa, baina erritmo honean behintzat Lauterdian oso kontutan hartzeko pilotaria. Julen Eiguren bezala, beti irabaztea falta izan zaio, Zubizarretaren aurka tantu bakar batera, Elordik ere 2021 urtean sekulako xeatua eman zion. Lauterdian beti bigarren maila honetan nabarmen duen pilotaria, baina oraindik txapelik lortu ez duenak, gezurra badirudi ere, baina modalitate honetan oso kontutan hartzeko pilotaria, oso pilotaria da Julen, tantoa asko lantzen du
amaitzea behar bada azken mola honetan gehiago kostatzen ari zaio, ea nola moldatzen den txapelketa honetan. Eta Beñat Senar askok buruz buru asko jokatuko zuela esaten zuten, baina Lauterdian ere lehengo urtean maila ona eman zuen, eta sailkatzeko zorian ere izan zen, azkenerako, bakaiko handi baten aurka, baina ari ere lanak eman zizkion, azpitikan azkenean kolpe oso bizia duen pilotaria da, eta ea zer moduz moldatzen den ataundarra. Eta orain guazen pronostikoarekin, Aldabe eta Rekalderen arteko partidan, nik uste Rekaldek irabaziko duela, ondorioz Rekalde A multzora pasako da, Agirre eta Salaberriarekin batera, Lizeaga eta Muruaren artekoa Muruak irabaziko du, nik uste beraz, lehen multzoa Agirre Salaberria, Rekalde eta Muruaren artean egongo litzake. Esposito eta Amianoren artean, Esposito jarriko dut favorito, beraz, Egiburen eta Senarrekin batera Esposito egongo litzake, eta Salaberri eta Eskirozen artean Eskiroz jarriko du. Beraz, Egiburen, Senar, Esposito eta Eskiroz. Lehen multzoan Agirre eta Murua sailkatuko direla iruditzen zait, eta bigarren orden horretan esaten dut, eta bigarren multzoan zailagoa da, baina Egiguren eta Esposito jarriko ditut urren ez urren, sailkapenean. Honen bestez, final erdietan Agirrek Espositoren aurka jokatuko luke, nik uste Agirre sailkatuko dela bertan finalera, eta bigarren final erdian Egigurenek jokatuko luke Ander Muruaren aurka, eta nik hemen Murua ikusten dute favorito, beraz Agirre eta Muruaren artean izango litzake finala, eta txapeldun Asier Agirre ikusten dut. Horrelaxe, aurre ikusten dute txapelketa, gero noski edo zer gertatuko da, ea zer gertatzen den.